UEMA euskara eta kulturartekotasuna lantzen ari da hainbat herritan eta horrek erronka berriak ekarri ditu, harreman berriak sortu dira, baina ingurune informaletan gaztelania gailentzen ari da. Horri erantzuteko AEKak UEMarekin elkarlanean etorri euskarara eskolak sortu ditu eta horien helburua da komunikazioa, euskarazko komunikazioa bermatzea eta hizkuntza ohituretan eragitea. Esnatu dinamikaren baitan AEKak konpromisoa hartzen du eskola horiekin jarraitzeko eta are indartzeko. Euskalgintzaren kontseilutik ere gure babesa adierazi nahi diogu, UEMak martxan jarri duen esnatu dinamikari eta dagoeneko lantzen eta bidean den batu zaldatu dinamikaren baitan nolabaiteko elkarlan bat sustatu nahi genuke, gure dinamikara batu diren eragile guzti horiek ere arnasguneetan konpromisoak har ditzaten eta era berean esnatu dinamikak ere batu zaldatu indartu dezan euskararen normalizazioan baditugulako egiteko handiak eta arnasgunena ezinbestekoa dela. Lanartea euskararen langile euskaldunen elkartean ezinbestean ikusten dugu honelako ekimenen beharra eta gure esperientzitik eta jardunetik zer ekar genezaken onera pentsatzen hasita, nahiko argi eduki gendun, kultura izan dela urterik eta garairik ilunenetan euskararen eta euskaldunen komunitatearen arnasgune. Eta gaur egun ere, beste aldaera batzukin bada ere, kinka nahiko larrian gaudela uste dugunez, erabaki gendun gure konpromisoa adieraztea ez bakarrik eremu euskaldunetan, baizik eta euskararen eremu guztietan, baino noski, eremu euskalduna dira euskarazko kulturaren arnasgune eta guk egingo dugula lana edo saiatuko garela behintzat gure ekimenen eta lanaren bitartez, izan dadin kultura euskararen arnasgune eta elikagune. Bankoa bankan hartu dugun konpromisoa izan da gure bulegoetan edo sukurtsaletan bai bezeroak eta bai herritarrak sartzen direnean, benetan naturaltasun osoz egin dezaten euskeraz eragitea. Eta pixka bat alde batera uztea beti esan ohi diren kontu horiek, ezta, zenbakiak gaztelaniaz hobeto, edo eta kontratuak errazago ulertzen direla, edo eta hipoteka bat eskatzeko seguruago sentitzen garala gaztelaniaz egiten badugu. Guzti horren aurrean jarrera aldatu nahi dugu eta jarrera aldatzeko eragitea guk barrotik. Euskal Herriko bilgune feministaren azken helburu eta desira izanik euskara denontzat eta eskuragarria izatea, guk feminismotik gure jardunean hartzen ditugun konpromisoak badira nolabait hizkuntza intersekzionalitatearen ikuspegitik urratsak ematea, hizkuntza eraldaketarako motor bilakatzea eta hizkuntzaren balio politikoa lantzea. Zederna Garalurren ari garen euskaran plan berria egiten eta euskararen arnasgunean nolabait zaintzea eta neurri ahalik eta guztiak hartzea hori da gure konpromisoa eta postu ederra egitea zen azkenean Zederna Garalurreko eremua zabala denez, nire ustez bai edo bai behar dugula eutsi. Elak hiru konpromiso zehatzak hartu nahi ditu. Bat, babestea UEMak egin duen planteamendua, arnasgunek izan dezaten babes juridiko eta politikoa. Bigarrena, arnasgunetako lantokietan euskara planak bultzatzea. Euskara plan horiek bermatu behar dute, euskaraz lan egiteko eskubide bat izan behar dela. Eta hirugarrena, sindikatuak arnasgunetan dauzkan egoitzetan, harrera protokoloak sendotzea, euskaldunek eskubide izan dezaten, egoitza horietan eskubidea euskaraz aritzen. Guk esnatu dinamikaren berri jakin genuenean, zuzendaritzan ez genuen inolako zalantzarik izan bat egin behar genuela, eta pixka gure konpromisoa, futbolak zelako eragina duen gizartean, onerako eta txarrerako, baina gure konpromisoa da pixka bat guk kudeatzen ditugun klub ezberdin, entrenatzaile, epaile, guztiei mintzat transmisio hori helarazi eta etorkizunari begira ekimen desberdinak martxan jartzeko konpromiso da asmoa dugu. Kontsumo ohituren inguruan hainbat herritan egin ditugun azterketetan garbi ikusi da herritarrek bezero moduan herriko saltokietan erosterakoan gehien baloratzen duten aspektuetako bat dela euskara eta zentzu horretan Euskaldendak Konfederaziotik
euskara sustatzeko konpromisoa hartzen dugu, eta horretan, noski konfederazio mailan jarraipena emango diogu orain arte bezala euskara lehenesteari, eta aldi berean saltokiei zuzenduta euskaraz aritzeko tresnak ematen ahaleginduko gara, eta noski baita ere hori modu eredugarrian egiten duten saltokiak saritzen. UEMarekin lankidetzan esnatu dinamika honetara batu gara, bertsolari elkarte bezala eta gure jarduna bertsolaritza euskara hutsean izaki, kezka handia genuelako datuek erakusten duten euskararen egoeraren inguruan, eta horregatik barne mailako zein kanpo mailako konpromisoak hartu ditugu, eta batzuk aipatzearren, UEMako udalerri guztietan hezkuntza arautuan ikasle guztiei bertsolaritza eskaintzea, eta horrekin batera haien familiei eta ingurukoei ere euskararen eta kulturaren inguruko gerturatze bat egitea, eta familia ez euskaldunei bertsolaritzaren inguruko saio teoriko praktikoak eskaintzea. Gure konpromisue guk esango dugu, euskeri gaitxik apostu itxen dela. Kantxan itxen da moduen eta pelota fronto guztizetan ikusten da moduen. Gure euskararekiko konpromisue izango litzake, arnazguniek dizen udalerrixetan, gure arteko hizkuntzie euskeri izeti bai administratiboki eta bai komunikazio aldetik. Eta baitxe eskatuko dugune da bertako kluberi eta pelota kluberi euren egunerokotasunien bai entrenamentutan, bai entrenatzailea zenbidaben hizkuntzie, gehien bentzet euskeri izeti daukela. Konpromiso horretan bai itxen dugu 22 heldu arte. Lan munduan arnazgunea da Fagor taldea, eta lan hizkuntza gisa euskara lehenetsi eta hizkuntza irizpide aurrerakoiak hartzeko konpromisoa berresten dugu. Ekimen euskarazko hedabideen elkartetik ere, esnatu ekimena babesten dugu, arnazgunetako herritarren hizkuntza eskubideak eta euskal printza sustatzeko konpromiso hartzen dugu, eta azkenean, herritarrek, arnazgunetako herritarrek duten, euskaraz bizitzeko duten eskubide eta grina hori babesteko konpromisoa. Kutxabankek UEMakin sinatutako hitzarmenak trakzio lana egin du eta hizkuntza kudeaketan bultzada handia lagundu dugu ematen Kutxabanken. Honek eragin handia izan du bezeroen kalitate zerbitzuan. Udalerri euskaldunetan gure ohitu hizkuntza euskara da eta lehengo hitza beti euskaraz izaten da. Langile guztiak euskaldunak dira. Honek ere lagundu egiten gaitu kalitatea bermatzen. Eta esan genezake azken urteetan aurrera pauso handiak eman direla, hitzarmenak bideratzen gaituen norabidean, naiz eta oraindik ere pausoak ditugun emateko. Oro har, esan genezake hitzarmena sinatzeak kalitatea bermatzeko laguntasuna eman digula. LAB sindikatuak bat egiten du bete-betean UEMak egiten duen hausnarketarekin. Guretzat ere arnazguneak eta udalerri euskaldunak bizirautea, tenkotzea eta edatzea estrategikoa da euskararen normalizazio osoa lortzeko eta finean euskal herri euskalduna eraikitzeko, eta horregatik bat egiten dugu esnatu dinamikarekin, ez? Hori konpromiso zehatzetara ekarrita, LAB sindikatua irudikatzen dugu bere euskararen babesgune edo arnazgune gisa, bai barrura begira gure barre jarduera, bilerak, idazkiak eta euskaraz garatu. Gaur egun jada egiten dugu neurri handia, baina oraindik ere zer hobetua badugune norabide horretan. Eta kanpora begira bai afiliatuekiko harremanetan, bai langileekiko harremanetan gure ekintza sindikala egunero garatzerako orduan, konpromiso hartzen dugu hori euskaraz garatzeko, ez? Udalerri euskaldunetan eta arnazguneetan, ez? Izan ere, lan mundua euskalduntzea estrategikoa baita udalerri euskaldunak eta arnazguneak euskaraz osoki bizi daitezen. Laboralkutzan, Mondragoneko kreditu kooperatiba gisa oso presente ditugu gure sustraiak. Eta aintzindariek erakutsi bezala, uste dugu euskerak eta euskal kulturak oso garrantzia handia izango dutela gure gizartearen etorkizuneko eraikuntzan. Laboralkutzak konpromiso irmoa dauka euskararekin. Gure bezero guztiei euskarazko zerbitzua eskaintzeko eta bermatzeko. Eta batez ere, UEMako herrietako bezeroekin. Badakigulako herri horietan,
bezeroek euskaraz hitz egin nahi dutela. Eta guk ere euskaraz hitz egin eta lan egin nahi dugulako. Guretzako hitzarmena ez da betekizun hutsa. Benetan sinesten dugulako hala izan behar duela eta euskaraz hitz egin eta lan egin nahi dugulako. Plazaola turismo partzuergoa, turismo arloko eragile bat izanik, bisitari asko etortzen zaizkigu guri ingurura eta hartu dugun konpromisoetako bat da, bisitari horiei erakustea, ez? Horiek alkateak esan duen bezala. Bueno, gure esentzian zer dagoen, eta gure esentzian dut euskara eta euskal kultura jarri nahi ditugu, orduan konpromiso bat hartu dugu gure webgunean berariaz eskaintzea euskarari atal bat, bai? Gure webgunea hizkuntza askotan dago, eta hizkuntza horietan guztietan lotura bat sartzea euskararako irizpide izan dezaten bisitari guztiek, bai? Gero turismo bulegoan nahi ginuke hiztegitxo bat sortu euskarazko terminoekin, bisitariek pixka bat ezagutu dezaten euskara eta eskura eduki dezaten, bai? Eta gero barne mailan bazkide pribatuekin egin nuke euskararen erabilera areagotu eta hori sustatzeko neurriak hartu.